Kaixo, Elene Fresko naiz, beraberako jokalaria, eta horren urtean gaskan ikusiko da. Bale, Elene, begirada atzea botatze badeu, zeba erabakizi zinun eskualoian hastia? Bueno, egia da, Zarautz dela herri bat eskualoia asko bizitzala, eta nera nahi izan eskualoira jolasten, eta ni hasi nintzen bere partidoak eta hola ikusten da asko gustatu zitaiten ambientia, eta orduan erabaki nun nire bai eskualoira apuntatzea. Bueno, Elene, txikitan eskualoia ikuste zinunean eta telebistan Espainiako selekzioa edo eskualoia como tal ikuste zinunean zeintzan zure referentia, o zertan imaginatzen zinean? Bueno, esan berrakat, referentia como tal enekala, baina goratzen naiz Espainiako selekzioako partidoak eta hola ikusten ditunean, pentsatzen nola, ze guaia izan behar du olako zerbait bizitzia, eta nera ametsa bezala ikusten nun egun baten olako zerbait bizitzia. 17 urtekin bigarren batxilergoan zaude, kirola itia oso garrantzitsua den bezala ikasketare bai oso garrantzitsua dira. Eta nola uztartezu kirola maila altuan ite hori zure ikasketakin? Ez da gauza erresa egia esan. Gaina urte hau ez da bat erresa, zaienetakoa. Baina, saiatzen naiz, ateatzen denbora, da honean, bidez bidaetan nola, autobusian, o bestela hotelian nola, hartu denbora bat ikasteko da aldetenean aurra eraman urte hau. Bera-beran deia jaso zinun, horrek ze suposazu zuregan eta kontau nola izan zan dei hori pixka momentu hori. Bueno, goratzen naiz, azterketa bukauta, txajun itzala, eta gorazak hartu ziela da eramantzela zutaldea, eta esan zen bera-berak dituzula, esan ez interesauta zedela nerekin, temporada ontako. Eta gila momentuan asko txokau zila, ze banekin aldaketan dira izango zala, baina bestalde batetik ere banekin aukera paregabe izango zala hobetzeko pertsona bezala eta jokalari bezala, eta orduan oso eskertuta sentu nintzen interes horregatik. Bueno, Elene, eta ia urte bat pasadaia bera-berakin lehenengo entramentu, lehenengo dinamika horta sartu zinean, ze ikasezu urte guzti hontan? Egia da urte hasieran sartu nintzanean, ez nekala konfiantza hoi da hasieraten sartu nintzala pixka bildurtuta, baina hasiera batetik jokalariak indie oso ondo sentitzea ekipuan da azkenen konfiantza hori transmitiu, nik hilabetian zehar hobetzen juteko pixkanaka, eta bai etxian bai jasoeten apoioare kristona izan da asko eskertzetela, eta honek azkenean indit guain iristia puntu batea ikusten naizela konfiantza gehiokin, noski prozesua dela eta guain ikasten nahi naizela eta gauza asko askatela hobetzeko, baina motibago sentitzen naiz jokalari da pertsona hori izateko. Bia eskarmentua dakazu Europan, lehengo urtean taldeakin Dionea bilatu zinun, ez? Nesan zienian Dionea jungo nintzala konbokauta da, egia esan notizia handia suposauzun niretzat, ze izan ere salto handia dago Europako partido batea konbokauta jutia. Eta esperientzia honetan izango nuen asko ikasi nula, ze ikusi nuen benetan zer da eskualoi profesionala, eta kirolariak ze dedikazio daken kirol honei, eta ze polita dan hau bizitzia. Elene, irailean Superkopa lortu zinuen, eta demoraldiko momentu politena datoz, Kopa eta Ligako playoffakin, nola ikustezu taldia gehatzean eako? Taldia oso ilusionauta eta gogotxu ikustet. Zan esun bezala, irailean ja Superkopan lehenengo urratxo eman genuen, eta bain azka horretik playoffak eta Kopa, eta gudakau buruan triplete berriz errepikatzea, eta beraz gogo askokin. Elene, guain Kopa eta zitzeite deula, hemendikan aste batuta jolastuko deu 2026ko Kopa hau ilun ben. Ze suposatzeu zuretzat denboraldi hontan, zure lehenengo denboraldian Kopa bat jolasteko aukera eta etxian jolasteko aukera eukitziaz? Nire lehenengo Kopa, baina ilun ben, da jende asko. Egia za, bada pixkatola txokantia, baina nire jokalariak itzen Kopataz da gauza oso honak entzun ditut, eta ilusio handiaka eta gogo asko esperientzi berri hau bizitzeko, eta seguru nago kriston ondo pasako deula da asko disfrutauko deula eskubaloiataz. Bueno, Elene, eta bukatzeko, zer eraman zaitu urte bat gehiago bera-berakin jarraitu nahi izatea? Esan berra dakat urte hau, ikasketa zuteriko urte bat izan dela, jokalari bezala eta pertsona bezala balio asko ikasitut, eta azkenen bakit hemen beste urte bat jarraitza alin profesone jarraiten gola, eta bakit dinamika hontan jarraitzea niretzako esanguratsua izango dela.